polako estudioa baten eotio harrik eta ikusti pixkatzen material da hon, eta aberazgarria taldi behantzako, eta baita ere promozio bideo baten. Bai, iruditzen zait sekulako aukera dela, horrelako estudio batean grabatu ahal izatea, zuzenean, baina estudio batek ematen dizkizun baliabide guztiekin. Ez da holako estudioik, ez, hemen Euskal Herrian. Bere zuzeneko kondo sonatzen due kalen grabatuta estudio baten ja grabatzek beste plus handi bat ematen du. Ekimen hau pixkate talde hasi berri eta bultzada bat emateko edo ez die askotan egoten da aprobetxo biharreko gauza badat. Animatzen du jendea, elkarren horako lehiaketa hauetan eta aprobetxatuz ez galtzeko aukera hori hemen grabatzeko. Animau talde berri guztiok, gazte guzti horiek eta etorri, parte hartu, iristizaten honeaino. Bildurak etxean utzita. Disfrutatzea. Eta animatu. Hori da, animo.